Gipuzkoako ekintza komunitarioaren markoak, begirada komunitario bat besterik izan ez dezaten erronkak aipatzen ditu bereziki. Hala nola, kohesio soziala gizartean hitz batean, zein berdintasunaren aldeko eta gizarte bazterkeriaren aurkako borroka. Eskola, funtsezko eragilea da zentzu hortan. Honen inguruan hitz egitea eta bere ikasketak gurekin partekatzea gonbidatu dugu Amelia Barkin. Amelia filologian doktorea eta Mondragon Unibertsitatean irakaslea da. Hainbat testu argitaratu ditu eta hainbat kurtso eta hitzaldi eskaini ditu interesatzen zaizkion gaien inguruan. Kulturarteko hezkuntza, ikasle etorkinen trataera, hizkuntzaren erabilpen sexista, hezkuntza eta generoa eta sefardien literatura besteak beste. Ameliak, ze elementuk errazten dute eskola testinguruan ezberdinen arteko harremanak eta loturak eraikitzea beste testinguru batzuetarako ere baliagarriak izan daitezkenak? Nundik eta zer elementuren gainean eraikitzen da komuna, agertoki konplexu batean. Ze ikasketa partekatu nahi duzu gurekin? Zurea da hitza, Amelia, eskerrik asko. Eguerdi on denoi, gaia oso handi gelditzen zait eta pentsatu dut zeri helduko diot, zuen baimenarekin aukeratu dut azken 5 urteotan murgilduta egon naizen esperientzia bat, kontatuko dizuet apur bat, eta hortik zer ikasi dugun, bekarriko dut, zuekin partekatzeko, iruditzen zait, esango dudana, zuek badakizuela da, baina, horretaz ere, hitz egin dezakegu, ez, denon artean dakigun horretaz. Eta, bai, igual, bai, oso ondo, eskerrik asko. Eta, lehen funtzionatzen zuen, eta orain ere bai, oso ondo. Begira, esperientzia momentu honetan 40 bat udalerritan eramaten ari da aurrera, eta kontatuko dizuet nondik abiatu zen, zertan datzan azkar, zuetako batzuk ezagutzen duzu, hemen lagun batzuk ikusi ditut, beste batzuk igual ez horrean beste. Begira, duela 5 urte, Gipuzkoako herri txiki batean, oso euskalduna, Uemakoa, Uema da Euskal Udalerri Euskaldunen mankomunitatea, non euskeraz bizi izan den orain arte, eskola bakarra, dan euskeraz, eta gero eta familia gehiago dira zeratxerritik etorriak. Haur hezkuntzan ja, umeen erdia dira familia txerritarren seme-alabak, eta familia horiek ez dakite euskaraz. Irudikatzen duzue egoera, ez da? Egoera hori ez da soilik gertatzen Zaldibin, gertatzen da Uemako udalerri ia guztietan. Eta Uemakoak ez direnetan ere bai. Ja, ezin da jarraitu orain arte bezala, baina ez dago argi zer egin eta dago egonezina eta gatazka. Ez soilik eskolan, herrian ere badago, giro txarra, batzuk leporatzen diete bestei, ez dugu ezer ulertzen, ez gaituzte integratzen, ezin dugu parte hartu, eta beste batzuk esaten dute ez duzue ikasten, nahi baduzue ulertu, parte hartu, ikasi, ulertzen didazu, ez da? Eta hori ez da gelditzen eskolan, gero herrira pasatzen da. Komunitate horretan erabakitzen dute zeozer egitea, hausnarketa, gora, behera, saioa, goazen ulertzera, kulturarteko hezkuntza, egin behar da zerbait. Eta orduan talde bat sortzen dute, talde horren barruan hartzen dut parte nik neuk, formatzaile, eskolan formatzailea izan naizelako, nire lankide batek, Carmele Perezek, eta denon artean, azten gara pentsatzen nola heldu egoerari. Eta, zera, helburuak dira hor agertzen direnak, nolabait
hor nabaritzen da euskaraz bizitzen jarraitzeko nahia herrian, eskolan, eta aldi berean euskaraz ez dakiten familiekin komunikazioa eta giro abegikorra hori bermatu behar da eta parte hartzeko aukerak sustatzea ez da, nonbait kulturarteko harremanak eraikitzea. Herria txikia da, baina nik uste dut nahiko metaforikoa izan daitekela nonbait ze gertatzen ari den eta zer gertatuko den. Eta, esperimento sozial moduan izan daiteke interesgarria bebai, ez da. Eta orduan, denon artean, pentsatu genituen estrategia batzuk, komunikatzeko, komunikazioa errazteko, eta martxan jarri genituen, eta probatu genituen, ikusi genuen zeintzuk funtzionatzen zuten hobeto, zeintzuk okerrago, oso estrategia xumeak pentsatu gauza oso ezoikoak asmatu genituenik, adibidez, irakaslea kurtsuazieran biltzen da guraso guztiekin eta bilera hori nola egiten da, ze kudeaketa linguistiko. Erabaki zen, euskeraz egitea aldi bereko itzulpenarekin. Nork egiten du itzulpena? Komunitateko batek, irakasle batek edo guraso batek. Orduan ez da ez profesionala eta ez da perfektua. Bileretan egongo da denbora bat elkarrekintza sustatzeko eta taldeka jarriko dira gurasoak garrantzitsua den gai baten bueltan hitz egiteko eta ekarpena egiteko. Eta guraso horiek behin taldeka egonda, apurtxo bat igual eskolatik kanpo saludatuko dute elkar eta hitz batzuk trukatuko dituzte orain arte ez bezala. WhatsApp taldeak egin beharrean egingo ditugu Telegram taldeak, ze Telegram ez da zoragarria izango, baina ematen du behintzat mezuak itzultzeko aukera. Orduan gatazka bat desaktibatzen da, badakizue, batek idazten du euskeraz zerbait eta en castellano que no entiendo, pues haber aprendido, pues gurasoak zaudetenok badakizue zertaz nabilen, eta, diot, estrategia joan ginen ikusten egoera komunikatiboak eta zer egin genezakeen horrekin ez. Eta gero beste gogo eta gai batzuk ekarri genituen izpidera hezkuntza komunitatean. Adibidez, ze gertatzen da estraeskolarretan, atzerritar jatorriko familien seme-alabek hartzen dut estraeskolarretan, ez bada horrela gertatzen, zergatik da. Arazo ekonomikoak dira, beste batzuk, zer egin dezake komunitateak. Estrategiak momentu honetan dira 15, bagoaz beste batzuk pentsatzen, eta danak orain ez ditut garatuko noski, baina esan bezala dira xumeak eta egingarriak. Ebaluazio positiboa, esaten dizudan bezala, eta herrian badago talde eragile bat, eta, horre eskolako zuzendaritzako batzuk, guraso batzuk, atzerritar jatorriko batzuk ere badaude barruan, alkatea zegoen momentu horretan bebai, badago etorkinekin lotu etorkinei harrera egiteko elkarte bat, horrek ere parte hartu zuen, UEMA noski, UEMako teknikari batek, eta hor baloratu zen estrategia horiek emankorrak zirela, nabaritu zen giroa ere herrian, eskolan eta herrian apur bat hobetu zela bebai, eta izan ere, gero hainbat herritara pasatu da urtez urte proiektua. Herri gehienetan UEMako teknikariek kudeatzen dute, eta momentu honetan UEMakoak ez diren herri batzuetan gaude Uesiko, Karmele, Berezek eta biok. Zuek jakiteko, ez da, horren azkar. Begira, prozesu honetan, hau sortzen da nonbait eskolatik, herritik, eta kontatzen dute pare bat teknikarirekin, eta dira Karmele eta biok ez gara herri horietakoa, gu gara teknikariak, eta
baina militanteak ere bai, ez guri ez zaigu bururatzen bukatu zaigu proiektu honetarako denbora gaur, eta ez, iaia herrikoak ere bagara, ez? Eta gero, finantziatuta, klaro, gure lana ordaindu behar delako, eta orduan, prozesu hauek guztiak, batzuk finantzatu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak, beste batzuk Eusko Jaurlaritzak, beste batzuk udalek beraiek. Orduan, hemen atzean dago ere, finantzazio publikoa. Horri esker, kontatu dute teknikariekin, bestela igual lan militantere egiten jarraituko genuen, baina hala ere, ondo dago esatea, ezta? Bueno, eta hor, agertzen dira pertsona horiek, ze lidergoa zitzeiten ari gara, eta eskola eta herri horretan liderrak aurkitu ditugu, ez? Tiratu dutenak, ez gara teknikariok nonbait tiratu dutenak, ez? Bueno, hor da, prozesua ez naz orain arituko, orain, ez dakitez, eskoriatzen gaude prozesu berbera momentu honetan, bigarren urtean aurrera eramaten, eta hor dago adibidez, herriko talde eragilearen organigrama, zuek ikusteko apur bat zeintzuk eragilek hartzen duten parte. Bueno, ez dakite, irudikatzen duzue apur bat, ze bosgarren urtean gaude, eta esan beharko banu zer ikasi dugun horretaz, elementu batzuk ekarriko nituzke ona, eta da hasieratik proposatu dugun estiloa. Eta proposatu dugu, egin dugu, saiatu gara hori nonbait transmititzen, eta esan egin dugu. Esate eruten zaigu performatiboa dela eta eragiten duela, ezta? Eta adibidez, prozesua ez da perfektua izango, hasieratik jakin behar dugu. Ze jendeak espero du prozesuetatik, ez dakit zer. Eta orduan ez da perfektua, eta orduan gora berak egongo dira, gauza batzuk ez dira ondo aterako, eta beste batzuk bai. Eta, hurrengoan hobeto. Hau badakigu denok, baina, hasieratik hau partekatzea horrek presioak entzen digu. Ze begira, hau ez da, ez dakit, lehen hitz egin da, laka berriaz, ez gara elkarrekin bizi. Gu biltzen gara proiektu bat aurrera ateratzeko. Hezkuntza komunitateari eta herriari interesatzen zaien proiektu bat. Orduan ez dauzkagu arratsalde pilo bat elkarrekin asanbladan aritzeko. Egin behar ditugu gauzak eta ikusi behar dira hobekuntzak, ez? Orduan, elementu batzuk igual hasieratik transmititu behar dira eta partekatu behar dira. Eta hau jendeari oso ondo iruditzen zaio. Eta gero, egia esan, gauzak erdipurdiz ateratzen direnean, denon emozioak kudeatu behar ditugu, ezta? Asmoa da, hobekuntzak egitea, ez dena konpontzea. Ze, klaro, gero, ateratzen dira, klaro, eta omen, erabilera eskasa, ez da, gure lana zentratuko da honetan. Gero, oihartzuna, helduko da beste arlo batzuetara, ezta? Baina dena, ez da konponduko, eta ez da konponduko azkar. Edia prozesu luzeak. Ze batzuk lehenengo urtean ez dut, baina ezke asko ez da nabaritzen, jarraitu behar da, noski. Ez da etorri gara egin dugu eta bukatu da. Eta hau guretzat oso garrantzitsua da prozesua adeitasunez eta giro honean garatzen saiatuko gara. Eta begira, alderdi linguistikoak dira beste batzuk bezala, gatazkatsuak eta pertsona asko daude minduta. Eta orduan prozesuan agertzen dira agrabioak. Agrabio txikiak, ertainak eta handiak. Eta, atera behar dira, jaso, eta gero jarraitu behar dugu aurrera. Eta jarraitu behar dugu eraikitzen. Orduan, giro eskatzen dugu adeitasuna eta giro ona, eta guk esaten dugu umore honez. Sentitzen dugu, ez dakit zuek ados egongo zareten honekin, batzutan gai hauek tratatzeko oso serio jartzen gara,
eta batzutan apur bat azerre, eta orduan hortik abiatuta zaila da jendea erakartzea. Orduan, esan bezala, guk elkarrekin pasatuko dugun denbora hau kudeatzen, ez da mugarik gabea, eta gabekoa, eta orduan, guazen, espazio atseginak alden einean, eraikitzera. Hau esaten dugunean, jendeak irrifarre egiten du. Esan egiten dugu, eskatzen dugu hori, eta gero bakoitzak egiten du alduena. Niri batzutan ere kostatzen zaite. Eta batzutan esaten du, eta ez sufritzea, begira hor, eta esan zer esaten den hori esan behar da, guk esaten dugu. Zergatik, inplikatuenek sufritzen dute asko besteak horren beste inplikatzen ez direnean. Eta orduan, kiroltasunez aritzea komeni zaigu denoi, eta hau hasieratik eta batzutan gogorarazi behar dio gure burua, ez dezagun horren beste sufritu. Ez? Eta, hau noizean behin esplizitatzen dugu. Eta batzutan gertatzen da, eta beste batzutan ez. Prozesuaren garrantzia, begira, beste leku batzutan ez du, materialak sortu dituzu ekarri, tori materialak. Baina materialak berez, haiek bakarrik, prozesuri gabe, ez duaz inora prozesua da interesgarria. Izan ere, herri batzuetatik norbaitek esaten du, ze proiektu interesgarria egin dezagun gure herrian. Ja, baina ze sustrai dago, ze oinarri horretarako zera sortu behar da, oinarria, prozesu bat garatu behar da. Eta atazak egongo dira, orduan nahi baduzue herrirakarri, jakizue atazak egongo dira eginkizunak norbaitek egin behar dituela, ez duzue espero behar, teknikariek garatuko dutela lana zuentzat, ezta? Batzutan dirutxo hau daukagu, odala jartzen du, aurrera proiektu honekin, ez? Ez da hori, proiektuak eraldatu behar du hezkuntza komunitatea eta herria, ez? Eta aleginaren tamaina jakin behar da zein den bebai, gutxi gora bera, ez da sekulako, ez da superexigentea, baina momentuak dauzka, noiz diren momentu horiek, zer komeni den egitea, eta nortzuk egitea, ez? Eta eragileak daudela ziurtatzea. Ikusten bada, interesgarri izan daiteke, batzutan, ez da abia puntu ona. Norbaitek entusiasmo maila maju bat adieraztea, hasieran askoz hobeto, bestela ez. Eta gero, ulertzea espiritua, ez da, paktua, hitzarmena, negoziazioa, orduan hemen batzutan amore eman behar da. Ez da, orain, azkenik egingo da, guk beti denik pentsatu duguna. Batzutan ez dia gauzak egingo, denok, zuk nahi duzun bezala. Balorazioa jasotzea, egiten ditugun gauzak, estrategiak martxan jarretzen ditugunean, jendeari balorazio eskatzen diegu, horri bat, ez dakit QR bat, zeo zer, ze begira, jakiteko apur bat zein den giroa, ze batzutan kostatzen zaigu aurpegiak irakurtzea. Eta igual jendea serio dago eta esaten duzu, batez ere irakaslei gauza batzuk, aldaketa batzuk eskatzen dizkiegunean, haien jardueran, ez da, serio daude. Baina gero, ebaluaziotan esaten dute, asko interesatu zait, oso pozik nago, ez du, ze ondo. Postasun hori adieraztea bintzat idatziz, ez? Eta zergatik bebai, batzutan erresistentzia egia esan proiektu honetan ez dira erresistentzia handiak sortzen, baina batzuk bai, eta batzutan dira erresistentzia gutxi, baina ozen adieraziak, ez da? Eta orduan horrek giroan eragiten du erabat, ze ados edo pozik daudenek ez dute horren ozen hitz egiten. Orduan guazen jakitera,
zera erresistentzien tamaina nolakoa den, ez? Eta batzutan da pertsona bat 3 aldiz oso haserre hitz egin duena, eta gero balorazioetan ez da hori agertzen. Orduan guk behar dugu jakin, ez? Eta eragileek ere behar dute jakin. Ze batzutan, klaro, zera zuzendariak proposatzen du ez dakiz zer, baina irakaslek nahi dute, bai ala ez badegira, balorazioek zer esaten duten. Libre dira, bakoitzak esan du nahi izan duena, eta hor ez dago resistentziarik. Ekarpen disruptiboak, hau da, zera taldetan lan egiten dugun guztiok kudeatu behar dugun zerbait, ez da? Ez dakitana ondo da, eta batean, ekarpen disruptibo bat, ez dakiguna nola kudeatu, baina sekulako eragina daukana giroan, ez? Hau, galdera moduan, igual, aber zer egiten duzuen horrekin, ez? Hau da, beti guretzat, zera erronka bat, zera giroetan eragiteko almenagatik, ez? Eta ez du, umore honez, ja, baina batzutan, ez da erreza, ez da, nia. Bueno, zera, atzerritar jatorrikoen eta ez euskaldunen parte hartzez du. Bueno, hau denontzat da, eta ez dakit ez, ze ez dizuet esan, baina, begiratuko dut ordua, ja banua bukatzen. Egiteitugun gauzen artean dago 2 orduko saio bat, klaustroekin eta beste saio hori gurasoekin marko linguistiko edo filosofikoren inguruan. Non, adibidez, guraso guztiei azaltzen zaien zergatik euskaldunok tematzen garen euskaraz hitz egitean eta ez garen une oro gaztelaniara pasatzen hori azaldu behar da. Ez dela edukazio falta edo adeitasun falta, soilik hor daudela elementu batzuk, ez nondik edo ze garrantzitsua den etxeko hizkuntzak lantzea eta haiekin adeitasuna adieraztea, hori irakasleek ere entzun behar dute eta guraso euskaldunek ere bai, edo identitate pluralaren garrantzia eta hori nola sustatu dezakegun herrian eta ikastetxean. Eta, klaro, zaten du, parte hartzea, klaro, ze garrantzitsua denok parte hartu dezaten, ja, baina, hain zuzen, desabantailan daudenek parte hartze txikiagoa daukate, eta hori da beti daukagun erronka. Lehen goizean esaten zen, klaro, batzuk dauzkate premia urgentiagoak, ez? Edo igual hori ez dago haien zera, ez? Premien artean, eta, hor dago beti erronka hori, nola erakarri zera atzerritar jatorriko pertsonak eta euskaldunak ez direnak. Eta hor, badakizu zer funtzionatzen duen irakasleak, deitzen duenean telefonoz, bakoitzari edo eskolaren patioan pertsona bakoitzari esaten dionean, nahizu datorren astean hau dago, garrantzitsua da zurbiltzea, animatzen zara, eta pertsona hori agian edo ziurazki joango da. Zera, einikaz edo ohar orokorre bat jasotzen badu, ziurazki ez. Irakasleontzako galdera. Irakasleek egin behar dute hori, telefonoz deitu guraso bakoitzari, niri nabaritzen zaitze pentsatzen dudan, baiet, baina igual beste batzu pentsatzen zu beste zerbait, debaterako. Aholkulariak, aurkia eta infrentzua, batzutan prozesuetan esaten, behar dugu norbait kanpotik, denborak eta apur bat laguntzen digu, ez? Kanpotik etortzea, mesedez ez utzi prozesua, eta hor gaude ja, 5. urtean ja desiatzen ja, eta oraindik etorri noizean behin, urtean 3 aldiz, eta aldi berean, karo, ifrentzua ez, batzutan, zera, delegatzen dela, teknikari horretan, ez da, eta azkenean badirudi bera dela tiratu behar duena, ez. Eta hau ekartzen dut, ez da, emaitzen hauskortasuna, eta batzutan hor ikusi duzue Eidera Mundarain, zera Zaldibiko Lardizabal eskolako zuzendaria, eta berak esaten du, ze hauskorra den lortzen duguna, ez da.
zaindu behar da une oro. Ze, bueno, pues kurtso hasieran edo erdian gertatu daiteke hau gatazka bat, eta egon ezina eta gaizki ulertuak, eta orduan sentimendu hori, ez? Egon behar garela beti erne eta prozesuak zaintzen. Eta hori garrantzitsua da sistematizatzea, sistematizatzea, ze inertziak eramaten gaitu batzutan lehengo bideetara, eta orduan nola egindako praktika onak egonkortzeko eta kontzientzia hori hauskorra dela, ezta. Eta, bueno, hau da, igual zuekin partekatu nahiko nukeena, ez? Begira zelako gauzak, ez, hau pare bat esaldi. Markoa partekatzen dugunean guraso batzuk esaten dutena. Yo no sé euskera, llevo 15 años viviendo en Lekeitio y la gente es muy cerrada, no hay comunicación. Eta batzuk entzun behar dute hau, eta pentsatzen dira, karo, 15 urte eta ez duzu ezer ere ikasi, hor entzumen ariketa, ez da, eta beste batzuk esaten dute, herrian gero eta euskara gutxiago entzuten da parkean, lehen ez bezala, orain ume askok, gure umeek ere, familia euskaldunen umeek, jolasten dute gazteleraz. Bueno, kezka hauek agertzen dira, entzun behar dugu elkar, eta gero ikusi nola kudeatzen dugun hau guztia. Eta honek esan nahi du bukatu dudala, eta eskerrik asko, eta bueno, zeo zer komentatu nahi baduzue. Bai, bueno, ez da galdera, da guk Elgoibarren prozesua daramagu aurrera, eta esan, nire ustez, prozesua hastiak ja, bueno, normaladan bezala ez dozu osotasunean dana saldu, baina nik uste dut gai hau badala, danok, eragile danok zeharkatzen gaitxun gai bat, beti gabez, eta honekin zeingo dugu, eta honekin zeingo dugu, eta gure kasuan, honekin hastiak ja, eta egitura hori ematiak berak, uste dut inzabala, komunitario, lehen esan dana, ze behar dugu bakoitzak bere, eskola bakoitza den komunitate horretan beti, gure eskolan, da derrepente bihurtzen da, bueno, zela ingo dugu hau, herrixan, biltzia udala edo administrazioa, eskolak eurak, gurasuak, aizialdi ez formala, bueno, horrek berak uste dut egitura horrekin ondo asmatu dozuela hezkuntza komunitate hori batziakin itxen dabalako problematika bera komunitario. Eta ez dakit zer emango daban Elgoibarren, baina... Zeo zer, seguro. Bai, zeo zer, seguro. Zeo zer, bai. Hoxe, eskerrik asko. Justo gabiltza denboraz, que ni ya, vale.